Babespeko etxebizitza berria zabaldu ingo dira, ja, eta okupatuak izango dira azaroko lehenengo aste hauetan. Eta gogoratu alde horretatik, zerbitzu hauen, zerbitzuaren helburu nagusia zera da, azken batean etxebizitza arazoak dituzten gure nagusiei erantzun egoki bat ematea, eta erantzun egoki bat eta hitz egiten duanean da azken batean errestea eura mugitzen diren esparruan bizitzen jarraitzea, auzotan, ezta? Alde horretatik, baduzkagu ja Romon Babespeko etxebizitza parken zabal bat, eta Algortan genukan pendiente nolabait, eta ekimen honen bitartez da Algortan ere badaukagu eskaintza hau zabalik, eta ez bakarrik zabali, ja, okupatua izango da lehen esan duan moduan azaroaren lehenengo aste horretan. Goitik bera berriztuta izan dira, ez? Horren pizkat azaldu hori... Bai, izan da inbertsio oso importante bat, horretarako aprobetsatu dugu estatuko enplego, inbertsio enplego, toki inbertsio enplego plan hori, 1.000.000 euro gainditzen inbertsioa izan da, udala jartzen ditu, edo jarri ditu 50.000 euro azken batean eta altzairuak eta erosteko eta jartzeko, eta inbertsio honen bitartez egokitu egin ditugu bizu guztiak, nolabait gainditu egin ditugu neurria jarriz orzopo arkitektoniko guztiak, igo gailu berri bat jarri inda ere, beko pisuen ere badago zabalik erabiltzaileen erabilpenerako ere izara polibalente bat, eta jarri da ere rampa bat nolabait Zabala kaletik Babespeko etxebizitza honetara ailegatzeko inungo problemarik gabe irisgarritasunaren aldetik. Eskerrik asko.